Jesus, izen hau entzun eta milaka irudi etortzen zaizkigu burura. Milioia pertsonarentzat fedearen ikur nagusia da. Baina, tira, zer gertatzen da une batez fedea aparkatu eta historiaren lupararekin begiratzen badiogu? Nor izan zen benetan Nazareteko gizonura? Gaur hori zehaztertuko dugu. Ikerketa historikoak marrazten digun profila. Galdera simplea dirudi ezta, baina adi, erantzuna ez da hain erraza. Eta argi gera dadila, hemen ez gara teologian sartuko, hori beste kontu bat da. Gure lana bestelakoa da. Pentsa historialariak detektibeak direla. Eskuragarri dauden frogapurrak hartu, lotu eta pertsoneiari buruzko irudi bat berreraikitzen saiatzen direla. Gu gaur irudi horri begiratzera gatoz. Edozein pertsona ulertzeko, ezinbestekoa da bere garaia eta lekua ulertzea. Eta Jesusen garaia, benetako presio heltze bat zen. Iregara mendeko Palestina lurralde gatazkatsua zen, oso konplexua. Erromatarren menpe zegoen, zatiketa soziales josia eta iraultza gogoz irakiten. Eta kontuz, Palestina esaten dugunean, ez pentsa lurralde bateratu batean, batere ez. Hiru mundu oso desberdin ziren elkarren ondoan. Iparraldean Galilea genuen, landa eremua, pobrea, nekasaria, hain zuzen Jesusen etzia. Gero, hegoaldean Judea, hori beste kontu batzen. Jerusalengo tenplua antzegoen, botere politiko eta religioso guztiaren bihotza. Eta bien erdian, harrapatuta, Samaria. Judeoek gorrotu zuten lurraldea zen, eretikotzat zituzten bertakoak. Judako, judeoen eta samariarren arteko etzaitasun hori, ez den txantxetakoa, erabetekoa zen. Gaur egungo konparazio bat egitearren, pentsa katolikoen eta protestanteen arteko gatazka historiko gogorrenetan. Maila horretakoa zen. Biek jainko berean sinesten zuten, bai, baina samariarrek ez zuten Jerusalengo tenplua onartzen, haiek berena zuten, Garizin mendian. Eta hori, judeontzat barka ezina zen, benetako iraina. Eta gizarte zatikatu honen barruan, 3 talde nagusi lehiatzen ziren. Lehenik boterean, saduzearrak, hauek establishmenta ziren, apaiz aristokrazia beratza, Erromarekin primeran konpontzen zena beren privilegioak mantentzeko, noski. Gero, fariseoak zeuden. Hauek ez zuten botere politikorik, baina herriarengan eragin izugarria zuten legiaren defendatzaile sutsuak ziren, eta azkenik itzaletan, zeloteak, erromatarren aurkako matzinada armatua prestatzen ari zirenak. Giroa bero-bero zegoen. Ongi, testuinguru gatazkatzu hau ulertuta, goazen pertsonaiarengana, nola demontre bihurtu zen mundu honetan, Galileako artisau bat historiako pertsonaia eraginkorrenetako bat. Beno, historialarien artean adostasun handia lago oinarrizko datu batzuetan. Nazareten jaio zen K/6 eta 4 urtean artean, eta 21 bat urtez artisau bizitza normala izan zuen. Baina K/O 27-28 inguruan dena aldatu zen. Jordan ibaira joan zen, Juan bataila hitzaila entzutera, eta hark bataiatu zuen. Badirudi gertakari horrek bere bizitza irauli zuela. Familia eta lanbidea betiko utzi zituen. Erabaki horrek, pentsa, kostu pertsonal izugarria izan zuen. Ikusi besterik ez dago zer pentsatzen zuen bere familiak beretzekoek, burua galdu zuela. Ero bat zela, familia osoa desonoratzen ari zela. Erabat apurtu zuen bere iraganarekin, bide berri bati ekiteko. Ados, bere iraganarekin apurtu zuen, baina zertarako? Zer zen egin nahi zuena? Zertan zetzan zehazki bere jarduera labur baina biziura. Goazen mezuaren muinera. Beraz, zertan zetzan bere misioa? Iturri historikoek, funtzean, 2 jarduera nagusi nabarmentzen dituzte. Alde batetik, sendatzaile gisa zuen ospea, bazirudien doain berezi batzuela gaixoak sendatzeko. Eta bestetik, etengabe mezu bakar eta sendo bat aldarrikatzen zuen, jainkoaren erreinua iriste hartzela. Baina, zer zen zehazki jainkoaren erreinua hori? Jende askok erreinu politiko bat espero zuen, erromatarren aurkako matxinada bat, baina Jesusen mezua guztiz bestelakoa zen, ez zuen boterea hitz egiten, baizik eta jainkoaran esperientzia pertsonal eta sakon batez, aita errukitzu bat, galdutako seme-alaben bila ateratzen dena, beraizketarik egin gabe denak bezarkatzeko prest. Baina Jesusen eragina ez zetorren soilik bere hitzetatik, kontuz, bere ekintzak, bere jokabidea, ara eta probokatzaileagoak ziren garaiko gizartearentzat.
Bai, bere hitzek baino zenago hitz eriten zuten, sistematikoki hausten zituen garaiko arau sakratuenak. Ez zituen garbitasun errituak betetzen, larun batean lan egiten zuen, eta pentsa zein zena, gizarteak bastertzen zituenekin jaten zuen. Erromatarren kolaboratzaile gorrotatuekin, prostitutekin, are gehiago emakumeak onartzen zituen bere jarraitzaileen talde hurbileen. Hori guztia benetako eskandalua zen. Baina zergatik jokatzen zuen horrela? Jendea azeretzeko bakarik? Ezen kapritzo bat. Bere ekintza provokatzaile bakoitza bere mezuaren irudikapen praktiko bat zen. Modu grafikoan erakusten zuen, jainkoaren erreinua denontzat da, ez dago mugarik, ez dago basterketarik, inor, absolutik inor, ez da kanpoan geratzen, inklusio erradikaleko mezu bat zen, praktikara eramana. Bere mezu eta jokabide probokatzailearekin, Jesusek landa eremuko joko zelaia utzi eta Jerusalemera jo zuen, boterearen erdigunera. Eta hor hasi zen azken konfrontazioa. Denak K.O. urteko Pasko jaian lehartu zen. Imaginatu egoera. Jerusalem, erromes juduz gainezka zegoen, eta tensio politikoa airean moztu ziteken. Testu inguru horretan, Jesusek eta bere jarraitzaileek hirian sartu ziren eta txinparta piztu zuten. Gertaerak oso azkar jaso ziren, domino efektu bat bezala. Lehenik Jesusek keinu provokatzaile bat egin zuen tenpluan bertan, dirutrukatzaileak kanporatuz. Hori izan zen azken txinparta. Apaizagintariek mehatzutzat hartu eta berehala atxilotu zuten. Baina haiek ezin zuten exekutatu erromatarren esku utzi zuten. Eta Pontzio Pilato prefektak azkar eman zuen agindua, gurutziltzaketa. Eta hau puntu garrantzitsua da argi gera dadin. Naiz eta apaiz judeuek atxilotu, haiek ez zuten inor hiltzera zigortzeko botererik. Botere hori soilik erromataren ordezkaria zuen, Pontzio Pilatok. Beraz, naiz eta presio lokalea egon, azkon erabakia eta exekuzioaren ardura erromarena izan zen. Jesusen eriotzarekin, historia amaitutzela pensaliteke, ezta? Liderra hil mugimendua amaitu. Baina, historikoki orduan hasi zen guztia. Zer da bada bere eriotzaren ondoren egiesta dezakeguna. Eta hemen iristen gara datu historiko harrigarri batera. Historiak ezin du esan berpizkundea gertatu den ala ez, hori fedean eremua da. Baina, historiak bai egiaztakik ezakena, hau da. Jesus hil eta urte gutxira, beso edo 5 urte beranduago, bere jarraitzaile sakabanaturek bat batean konbikzio sendo eta bateratu bat zuten. Jainkoak Jesus berpiztu zuela. Eta sinesmen hori, lider ezekutatu batenganako fede hori, mugimendu berriaren erregai bihurtu zen, eta abiadura izugarrian edatu zen. Eta horrek guztiak azken galdera handira garamatza. Historialarentzat paradoxa izugarria da. Nola da posible Galileako artiso baten inguruan sortutako mugimendu txiki eta marginal batek zein liderra estatuak modu humilagarrian ejekutatu zuen munduaren historia betiko aldatzea. Felea Zarago galdera horren erantzuna bilatzen saiatzeak historiaren indar eraldatzaileaz gogo eta egitera behartzen gaitu. Pentsatzeko modukoa, ez da?